Aitune, eta gerran debi hasi zinen fumetzen. Zengatik? Bai. Zergatik konbatien asko loitzen dira jendiek. Eta gaur bez idar ginen hartu ginen abantzien. Eta azta montua bota egin jende ginek. Eta jende ginen, Porsubek hankago hartuta, trabatutan, botatzen ginen. Además, esaten zion kapitanak, el que es fumador, que fume. Y el que no es fumador, que mastique un ajo en la boca. Es igual, ¿no? Sí. Es igual en la boca, porque el ajo es desinfectante. Y el tabaco también. Por eso os digo por nuestro bien. Danak, fumatzen zuenak, rantzerroek ematen zion, biru lau bikor, azala jendu bikorra egin, batxuin bikorra, eta hauen rirra ibili. Hori da, jende hinen useia ez tragartzeko. Baina lurren zuen, no? Lurren bota, eta hinen. Quanto? Zazte bonta lurra, eta pehapoto gozti. Zientzia. Visto yo. Bai, nea magasatzen zuen bat. Bai motikoek. Guerra soy gafo, pero no les veamos tan. Ala soy sokiek. Enetu gago. Abiazioa genen. Zaparletik sartuta. Goitik amentzaio horren tiroka. Temetik ebe hain gora. Abionak goien lutsatzen. Nola zain dukegu. Hemen letxonako garabuk errazen den bezala, lutsaten bezala, avionak, gara, bagutzen burrea, beste atzek aurrea, beste atzek azkar, ailetzea bere lekua, abeletui motorran, ozuletui. Proxiu izagiten. Eta Euskaldunen bat zautu zinun? Asko. Bai. Electronic izkendara zeherdea, eta soño zeharen joan behirata. Aizak. Eta escogiendo. Aizak. Ez aldo bentetzen erdea hasta. Ez. Ni euskaldura, no? Bai, euskaldura ni. Euskaldu garbila. Mutiko gizeko, bazion. Ambildu nien. Sekulen bezala, bandera gatzailuzken, bagutzen trinchera diozken, separazioa, pues, por 800.000 metro orbetatik bestea, eta bandanek eta soinekin gau esizketan, pentsatu jo lehen beten, oye, usainotan, ¿queréis cambiar la prensa? Periodikoa, ella cambiatu. Mañana, pues sí, bueno, inentu zeinek bata bestiekin. Pello bandera zuibetatza trintxeretatik eta inzinek, eta zuek ego eta baita. Pixka batek guba ezten zuen, beste ate guruba, bildurrek, beste guke ebe, azkeneako bat atatzen eta aurrean, eta banderaak horrezen. Atatzen. Adiós. Isiluzien tiroko musik jarta. Hasi ziren, handi gortxan zegin venga unutza bat. Eta, emetik bestuat, hau zen, prensa kamietzea. Hai, periodikoa, prensa. Hai, behekontukok eta hemen. Guri askoz behogun du periodikoek hogun joa. Hai, jende desanimetzietik, gestu asko faltetzen gura periodikoek. Eta horrexe bildu horien monton bat, eta azkeneako gu ofizialak bildu zien, gustora baino gu gara eta esan zioen, ranchero, sácale chorizo y jamón y vino a esta gente. Gizo nahi, etza ginen duen partu. Chorizoa eta eta gu arentzo ginen tabak, eta gu tabako amaran jokien, eta tabako hartan, elkarrekin fumatzen. Emozionatuik asko behiten denean da,
es que no bien. Parece mentira que estamos luchando hermanos contra hermanos, primos, parientes, y todos somos españoles. ¿Y por qué? Para vernos así. Y hay cualquier que ordenado no sé qué, bautza belekoa etortzeko. Ta, bazion mutikoak, baztatui bestetik, ta, ese que le pasa, esa Jodi. Ese es un vasco. Vasco. Aiz aquí, San Jodi. Aiz aquí. Euskaldunari. Bai! Aquest mutiko entzako eroi zen, la mayor lotería euskaraz hasi. Lepotik eltzen dituztela, separatuko. Hoxo! Nuba izan, Gipuzkoanoa, baserrian bizi nahi. Emozionatu egizea joan egarra izkarbitzakio. Ez bidok elkar, lepotik elduta, musuka. Bueno, Sanior, etxeko berri bakik eta ez dakit eskribitzen. Bueno, ikasan nahi zeine, nik eskribituko zioen. Eta eman zien zeine kaserio horkoa, azpeitiek, olako kaserio. Leikoa karta. Eskribituko hori, erderaz, claro. Eta eik euskara baino, erdeazakiela eman zioen karta lehitzeko. Lehiku zioen eta ongi dau zuen botikoa. Lauron dioten idebendu. Naparra, euskal dakiena. Euskal dakiena. Bueno, el cantar de la vida. Digan usted, si quieres escribir, digan usted a los padres, Padre Dios, esan zuen, mutiko negure zuen, eoteko suelto. Behituko jotean elkarrik gaitzela. Eoteko suelto. Ongi daula. Izea joan, emozionatu, arrezo. Ay, euskalduna, no sabía ni pu de caserío. Eso a mí me daría alemán. Bueno, para mí es más fácil alemán que aquel chico de los caseríos y todos se hablaban vasco. Ni una palabra ya de... No sé, la escuela, como le echaría vasco castellano. Gerra alde bati utzita, bakizu txisten bato? Bueno, bai, beti. Bazen, ditxosoaz Fernando, abezketarra zen hori. Ta, egun boietoko atu ziren lakuntzarrak. Ura, basuen. Ta, ¿qué hay, Fernando? Esan, txegoen. Fernando Garmendi, baslas geldi. Beste kontatat, tazu zion. Carro de Caldera, aprentuko pesa, baso azul itxaldera. Eta besten bato? Besten bat? Espera. Fernando, kokatu zera divertien hemen, atazora oiten. Fernando, aitzera bau, zu, kisto zuetan. Hala esaten du eta. Ez dakarra, ez du? Hala esaten du eta. Tere beratzinek ez, zor batik hiru zolo tapatziata. Bai bat, nola bat. Behorrez hasta, zugura nahi kursu bat, horrailun zolo tapatu iku. Fernando, beti hori biltzen guetakan. Eta, egun beti entukatu zen apelzaki, Elizeko eta nien. Fernando, zer da Eliza? Eliza zer da? Itxan hundi bet, txameni hundi beteki. Behori eta behori beste asko, mantenatzen dut etxe bat. Eko azkenekoa guai bota bihar. Erderazkoa da. En la calle de Amara, Lolita netxia,
dan 3 callos con un cuartillo de riel batían. Además hay derecho, merienda ya, haciendo un cierre a la criada su que le hacían. Y son aquel stig hondo ema, temos cortues que los riñéndose estuvieron a Mataví, a Cho, este carrapatuco, usted vecino manchó, qué orgullosa eres, más te berrilla, como si no sabrías taberna mi día.